Goazen gure gaurko lehenbiziko gonbidatuarekin, joan den ostegunetik larunbatera bitartean antolatu baita izan da Finlandian Baskin Beat and Bite jaialdia, euskal kultura, gastronomia eta musika Finlandiara edatzeko jaialdia. Eta gurekin da antolatzaileetako bat, Jon Gomez Garai. Kaixo, Jon! Arratsaldeon, Jon! Arratsaldeon? Jon, eta iritsi berria. Oraintxe lur hartu berria, ez da, Finlandiatik. Bart gauean iritsi gara, eta ordu gitxi hilo eginda hementxe bueltan, gustora. Zer moduz joan da urtengo Baskin Beat and Bite jaialdia? Oso ondo, esan, horrelako atzerriko herrialdetan zabiltzanean, hainbeste jente, 20 piku lagun joan garelako, beti suertatzen dira, ez da, ez ustezko txoak, hor Helsinkiko katedrala da, hor gure aurtengo lau abeslariak, eta suertatu dira sorpresatxo batzuk, eta motxila batzuk galdu, eta beste batzuk, eta baina bestelakorik ez da gertatu, dena ondo joan da. Betiko gauzak. Eta bestela gustora. Horentxe ikusten ditugu irudietan aurtengo abeslariak, berehala hitz egingo dugu bereiekin ere. Nortzuk izan dira aurten, Jon? Aurten ETS, Untza eta Mikel Urdangarin izan ditugu, hortxe pantailan ikusten ari garenak. Eta urtero, hiru talde gonbidatu hori ditugu, eta aurtengoak horretxek. Haze hiru, Ederra. Kategorikoak. Jon, dena den, jendeak jakin dezan zer den zehazki jaialdi hau, 3. urtea du aurtengoa, okeraz baldin bagaude, zer da Baskin Beat and Bite? Baskin jaialdia da, gaur egun oso labur esan da, Finlandiako euskal musika jaialdi bakarra. Orain arte Finlandian tarteka egin dira euskal herriarekin, euskara eta euskal kulturarekin lotutako ekintza zehatz batzuk, baina ez jarraikortasun batekin, ez nolabait esatearren publikoari begira kontestu baten barruan, ez da. Tapia eta Leturia esan duzu gero gaur bertan izango diala, eurek ere uste dut izan ziela, handik Finlandiako lurretatik bertako jardunaldi batzuetan, baina jaialdirik ez da inoiz egin. Eta beraz, hori da euskal musika, jaialdi bakarra, Finlandian egiten dena, bertako euskal komunitatearentzat bereziki, baina ez bakarrik. Musika garrantzitsua dela biztan da, ikusten ditugu irudiak, baina ez musika bakarrik, hor gastronomiak ere baduka bere lekua, ez da? Bai, gainera gu bertan gauden bitartean, musikariekin batera bertan gauden bitartean, pintxo txapelketa bat antolatzen delako bertan. Wow. Non eta Tamperen gainera, ez Helsinkin. Bai, eta, hortik apurua sortu zen dana, jaialdiaren ideia guztia, eta beraz, tira, bintzat astetxo honetan, edo iragan berri den aste honetan, Finlandiarrek eta bertan bizi diren euskaldunek, badute gure musikaz eta gure hizkuntzaz bakarrik ez, baizik eta gure gastronomiaz ere gozatzeko aukera. Guk irakurri dugu lehendabiziko urte hartan, orain dela 3 urte, 50.000 pintxo saldu zirela astebetean. Bai, horrela da. Hori izugarria da. Izugarria da. Ematen du bilbaina da batela, baina ez da. Bai, egia da, Tampere hirian, Tampere dago gitxura bera kokatu ditzagun 2 hiriak, Helsinki dago, Finlandia oso handia da, edaduraz, biztan ere ez asko, 5 milioi baino ez dira, eta Helsinki dago ego aldean, muturreko punta horretan, kostan, eta Tampere dago hortik 2 ordura gitxi gora bera, 2 ordu pasatxora autobusez. Guk erreferentzia daukago autobusez, bertara horrela joaten garelako, ez da? Eta hiri honetan, Tamperen, bertan, pintxo txapelketa hau aipatu dudana antolatzen da urtero, dagoeneko dozenatiko gora urte daramazki bertako euskal kulturaren sale batek antolatzen, eta 60ka, ez dakit, 60ka ez, baina 60tik gora taberna eta jatetxek parte hartzen du pintxo txapelketa honetan, eta guztira saltze dituzte 50.000 pintxo inguru. Pasada bat, ikaragarria, zenbakiak handiak dira benetan, zuek gastronomiari, pintxoi, musika eranztea erabaki zenuten, 3. edizioa egin berri dena. Lehenbizikoan zein joan ziren, zein musikari izan ziren? Lehenbiziko urtean Gatibu, Zetak eta Olatz Salvador izan ziren gonbidatu, eta iaz Eskakeitan, Bulego eta Izaro. Eta Izaro. Kategoriko bederatzi talde pasa dira dagoeneko, eta kategorikoak esaten dudanean, eta hau benetan agian etxetik edo publikotik oholtzan ikusten dituztenean horrelako taldeak, esaten badiozu, eslako kategoriko taldeak diren, zeonak, son handikoak Euskal Herrian behintzat, plazak lepo betetzen dituztenak, baina gero eurekin konbibentzian aritzen zarenean diozu, ostras, kategoriko taldeak bai, baina akaso kategoria horretara, kategoria musikal horretara iristeko,
lehenbizikoz kategoria pertsonaletik pasa behar zara. Eta benetan, bide batez aprobetxatu gure dut hemendik, gure jaialdian Finlandian egon diren 9 taldei eskerrak emateko, kategoriako taldeak bai, baina musikalki bakarrik ez, gizatasunetik ere kategoriakoak diralako. Beno, lehen bi edizio horietako musikarien irudiak baditugu eta gogora ditzagun, ze ondo ibili ziren bertan. Ze gauza, ez? Eta talde hona bata bestearen atzetik, eh? Nola hartzen dute Finlandiarrek gure musika, gure kultura? Finlandiarrek badute kulturaz, edo bai behintzat kontzertu ez gozatzeko modu berezia. Esaten dute bai euskaldunak nahiko sosoak garela dantzarako, eta... Hori esaten da. Hori esaten dute. Ziurrenek Euskal Herritik kanpoko ahotsek, baina Finlandiarrak gu baino askoz gogorragoak dira, utziazu esaten. Sosotxuak dira, kanpotik ikusita, zentzu horretan. Batek gogoratzen gainera, larun batean, bertako langile batek esaten zian, ez duela inoiz ikusi Finlandian, kontzertu bat jendearekin hainbeste mugitzen, publikoarekin hainbeste saltzan. Hotzak dira, kanpotik begira, hotzak dira, baina asko gozatzen dute. Eta orduen arraroa da, ezta? Nahaztu egiten dielako, bereziki Tampere hirian, aipatu dizuetan hiri horretan, nahazten gehiago doazelako Finlandiarrak, bertakoak, ohitura dutelako kontzertutara joateko. Berdin da norre gongo den. Gure herrian oso ezagunak dira aipatutako aurten ditugun hiru taldeak, baina Finlandiarrentzako, horrek ez du esan Finlandiarrentzako direnik, noski. Baina hala ere, ohitura dute aretoetara joan eta kontzertuak ikustea joateko, ezta. Orduan, zentzu horretan Finlandiarrak oso onak dira, badutelako kulturzaletasuna, badute musikazaletasuna, baina gero egia da, publiko bezala, hotzak direla, baina horrek ez du esan nahi, eurek geldirik ikustak ez du esan nahi, gozatzen ez da biltzanik, eta batek esaten zian, esaten moduan, ez da, pasada bat da, ez duelako inoiz ikusi jendea hainbeste mugitzen. Bueno, egia da, tartean euskaldun asko gondialako, bereziki Helsinkiko kontzertetan, baina Finlandiar batzuk ere mugiarazi dituzte gure taldeak, eta beraz, esango du, Finlandiarrak pixkate euskaldun du ditugula, ez da. Amaia Agirre, Finlandian euskal musika, euskal gastronomia, ez zerbait galdetu nahi duzu, antolatzaileari? Bai, nik Jon, badaukat jakin mina, nik orain arte ez, euskal etxeen erreferentzia eta izan dut, baina badakit euskal gastronomiarekin erabat maite mindu zen Miko izeneko batek, ez, aipatu duzuen txapelketa hori antolatu zuela, eta gerora erabaki zen dutela, ez da, euskal kultura, euskal musika ere bertaratzea, eta gogoan daukat, euskal etxeetan, euskaldunak atzerrira joan direnean bizitzera, euren herriminari, pixkat goxaldi bat emateko, edo txoko bat eukitzen zaten euskaraz mintzatzeko edo euskal ohiturari jarraipena emateko, ez da. Eta irutzen zaigu justu hemen ez ote den alderantziz gertatzen, ez da. Eta nondik nora ekintzen ioten musika eramateko premia edo aukera horri. Hoxe jakin nahiko nuke. Bueno, orain dela 4 urte, nire lagun batek, Finlandian, Kopenhagen inguruetan eta lan kontuegatik asko ibiltzen den Bilboko lagun batek, Miko ezagutu zuen, ondo aipatu zuen moduen Amaia, eta gero hortik hilabete batzuetara, ni esan zidan, ezagutu dut Finlandian, Tampere hiri baten, Tampere, guretzat akaso ez da oso ezaguna hiria bera, baina Finlandiako 2., 3. hiririk garrantzitsuena da. Lagun honek esan zidan, ezagutu dut Miko izeneko tipo bat, Donostian, Finlandiarra dela, eta tipoa enamorauta dagoena euskal musikaz, euskal gastronomiaz, eta orduan berak, Mikok bere kontu euskal gastronomiari eutxi zion,
berak han jatetxeren bat baduelako. Eta orduen berak, bere arloari, berak zekien edo dakien horri, ekin zion, pintxo txapelketa bat antolatzen, guk hemen egiten dugu moduan. Tanborrarekin bereziki enamoratuta dago hau Miko hau, 12 urte daramazki Mikok Donostiara etortzen tanborra da sasoira. Zer gauza. Eta pintxo ez, maite minduta, Tanperen eta tanborrarekin lotuta Tanperra da antolatu zuen. Ona. Ona. Eta geroztiz bai, ura ere bertsolaria. Eta gero, itziokoetan trebea gure Miko. Eta orduan pintxo txapelketa horrekin hasi zen, nire lagun honek ezagutu zuen bera, eta orduan joan ginen Finlandiara orain 4 urte, aukerarik zegoen ikusteko, Finlandian, zerbait antolatzeko, ezta? Eta tipoak, kontaktu asko ditu Tanperen eta badago aretorik, badago hemen ezer baino lehen, kontzertuak antolatzeko hori behar dugulako izan, ezta? Eta bai, tuto ezagun batzuk, hemen, eta bestan, eta oso ondo. Baina paldago Finlandian euskal komunitaterik. Hori ere beste galdera bat, ezta? Bai, gauza bat da antolatzea, baina gero eskaintzen bauzu, baina eskaririk ez badago. Eta Finlandian dagoen euskal komunitatea txikia da, baina horrek ez du esan nahi gutxiago direnik, eta gogorra da, komunitate gogorra da esan nahi dut, oso kementxuak eta gogo handiak jartzen duten euskaldunak dielakoan bizienak, eta orduan esan genuen, zergaitik ez, han ere antolatu. Eta Miko honen bitartez bere eskutik, bere laguntzarekin antolatu genuen orain 3 urte lehenengoz, Finlandiako euskal musika jaialdi bakarra, orduan, hortik dator. Baina, beste lagun bat agurtuko dugu, asteburu honetan zuekin izan den norbait, edo behintzat, kontzertu horietan izan den lagun bat agurtuko dugu. Euskaraz ikasi duen Finlandiarra da bera, eta aurreko jaialdi batean, Ola Salvadorrekin kantari ere aritu zen. Tulia Subanto, arratsaldeon. Arratsaldeon. Tulia, zer moduz pasatu duzu aurtengo jaialdian? Oso ondo, oso polita izan da, oso berezia, oso giro ona, jende asko ezagutu nuen, eta plazer bat da olako talde hain handiak hemen Finlandian ikustia. Tulia, une honetan non zaude zu zehazki? Helsinkin. Aha, ongi Helsinkin. Seguraldi egiten du Helsinkin oraintxe? Hotza pixkat, eta, guzkirik ez. Tulia, aurten izan dira ETS, Mikel Urdangarin eta Untza, ez dakit ezagutzen zenituen, edo etzen nituen ezagutzen, edo zer iruditu zaizkizun? Ezagutu nituen bai, ni oso musikazalea naiz, beraz nola ikasten dut euskera, aprobetxatzen dut euskera musika ere ezagutzeko, beraz ezagutu nituen bai. Zu gainera esaten duzu musikak ere asko laguntzen duela euskara ikasterakoan, kasu honetan, ez da? Nik uste dut baietz, hiztegia lantzeko, estrukturak lantzeko, eta gainera oso modu hon bat da hizkuntza ikasteko, ez baldin badaukazu denborarik. Zuk autobusean jarri musika eta ikasi. Tulia, entzun bakarrik ez abestu ere egin zenuen, Ola Salvadorrekin, orain dela 2 urte, irudiak baditugu eta jarri egingo dugu, begira nola abestu zuten elkarrekin Tuliak eta Ola Salvadorrek. Ze ondo abesten duzu, Tulia. Esperientzia hau zuretzat nolakoa izan zen? Oso oroitzapen politia da niretzat, oso berezia. Nire abestea jendearen aurrean oso ametsa handi bat zan niretzat, baina inoiz ez nuen pentsatu euskaraz izango den egun batean, eta nire hain artista honarekin, eta oso oroitzapen politia. Tulia, egia da euskaraz bikain egiten duzula, eta gu hemen nahiko harrituta gelditzen ari gara, baina azalduko diguzu nondik iritsi zaren zu euskarara edo nola ezagutu duzun euskara? Ni hasi nintzen, ni filologia ikasi dut, eta unibertsitatea hastean,
hor, ez nekien asko Euskal Herriaren inguruan, ezer egia esan. Baina hor, unibertsitatea hastean, ezagutu nuen euskera eta entzun nuen dela hizkuntza ezberdin bat eta hor iparraldean hitz egiten duen eta sortu zitzaidan jakin mina jakiteko nolakoa den hizkuntza hori eta apuntatu nintzen azkenian Helsinkiko Unibertsitateko kurtze batera eta hortik aurrera. Gero ibili nintzen Donostian bizi nintzen 6 hilabete eta hor egunero joaten nintzen euskaltegira eta hori pixkanaka eta hemen nago orain. Euskara gustatu zitzaizun, gero Donostiara etorri zinen, euskara bai, Euskal Herria ere gustatu zitzaizun? Pio bat. Zer ederra. Jon, bada ez da, Helsinkin irakurle bat edo euskara irakasle bat unibertsitatean? Bai, Tuliak uste dut, erratzen ez banaiz Tulia, arratsaldean Euskal Herritik orain, Honen dela gutxi, lanun batean elkarrekin egon ginen. Zure irakaslea ere izan zen, ez da Araitz Klaramund, eta Araitz Klaramund da Iruñeko neska gazte bat, bertan Etxepare Institutuaren bitartez Helsinkiko Unibertsitatean Euskara eta Euskal Kultura irakasten ari izan dena, orain arte, hainbat urtez. Urtero ikasturtero, orain berri bat etorri behar da, beste irakasle bat, esaio utziko, naiz eta Araitzek utzi, lan kontuekaitik. Esaio Helsinkin Euskara eta Euskal Kultura irakasteari utziko, baina orain arte Araitzek behintzat, 20 bat ikasle izaten zituen urtero, harritzekoa ematen badu ere, Tuliaren antzera, askok, unibertsitatean izate dutelako Euskararen berri, izate dutelako. Bada Europako hizkuntzarik zaharrena, preindo-europeoa, beste gainontzeko hizkuntzekin zerikusirik ez duena, eta orduan asko Tuliaren antzera, hizkuntza saleak diela, esate dute, Eta gero Etxepareren bitartez, irakurletza bat dagoenez, esate dute, guk izena emango dugu bertan. Eta orduan, Araitz da horren ardura hainbat urtetan eraman izan duena, eta ez hori bakarrik, gure jaialdian ere, gure bide lagun da, Araitz. Nik ezin dut ibili prestakuntza jaialdi honenan prestakuntzetan, ez ibili ara joan etorrian, orduan aretoak ikusi behar direla, edo zer behar dela, Araitz da, ez da Araitz, ikusten basabiltza, handik Helsinkitik, Araitz da nire burua eta nire oina, eta beraz laguntzaile fina, eta bere bitartez ari dira Euskara ikasten askok, esan dakoa, Euskal Herriarekin aurretik inongo loturarik izan. Eta begira nola hitz egiten duten, Tuliak ahozabalik utzi gaitu benetan denok hemen, Amaia harrigarria da. Ze ondo hitz egiten duen euskaraz, ezta? Bai, egia esan, kaixo Tulia. Harrituta nago ni ere, badakidelako, zein den zure jatorria, bestela gutar bat, bertako bat bezala hartuko zintuzket, eta nik baita ere harrigarria dan beste gauza bat hemen zuri hainbeste kilometrotara bizita, nire filologoa naiz, eta hizkuntzak erakartzea ohikoa irudi dakioke edonorri, baina harrigarria da hemengoei jakin minik ez sortzea zenbaiti behintzat eta hain urrutikoi bai, eta jakin nahiko nuke hemen 6 hilabetez unibertsitatean eta euskaltegian euskarazko klaseak jasotzen aritu zinenean, ze inpresio jasotzen nuen, ez? Hemen Euskal Herrian bada euskararen jakintza, askok dutela esaten da estadistikoki, baina gero erabilera ez doa goraka, ez? Eta jakin nahiko nuke kanpoko begirada baten iritzia. Zer esango nuke? Ni ere Euskal Herria joatean beti saiatzen naiz dena euskeraz egitean, baina klaro hori ez da errealitatea azkenian, eta pixka triste, baina, eske Finlandiara ere hizkuntza txikia da, baina, klaro, da gobernutatik babestuta da dena, eta euskera azkenean ez dauka hori pixka tristea. Musikariak izan dira, hori biztan da, agurtu ditzagun aurtengo edizioan, Finlandiako jaialdian bertan izan diren 2 musikari, Inigo Etxezarreta ETS eta Josune Arakistain Untza. Arratsaldeon, bikote! Leon. Arratsaldeon. Arratsaldeon, ze moduz?
Oso ondo, gu oso ondo. Beno, eta zuek nola zaudete, ze Josune, zuek ere, Jon bezala, ez da, oraintxe iritsi berriak izango zarete, nekatuta? Bueno, nekatuta bai, baina erresaka emozionalakin esango nuke gehiago. Bai, Inigo, merezi izan du Joan etorriak, ez da? Bai, argi eta garbi. Guretzat esperientzi ederra izan da, gainera izan da lehen aldia hainbeste egun kanpoan egon garela, taldekideak, eta gainera beste bi taldeekin elkarbanatzealako esperientzia bat, aberasgarria ez, zentzu guztietan. Inigo, beti da berezia kanpoan, atzerrian jotzea? Bai, bertan, ematen dizulako respiro bat, geldiune bat, ikusteko hemen Euskal Herrian ere daukagun altxorraz, ze sorteduna garen, olako, ez dakit mugimendua izaten, eta gainera, hori, kanpoan joteak, ematen digu beste begirada bat, ez, hemen gertatzen denari buruz, ez. Eta Josune, ez dakit bazenuten lehendik ere Baskin jaialdiaren berri, baina horrelako proposamen bat jasotzen denean, berehala baiezkoa ematen da? Gure kasuan, baiezkoa izan zen lehengo momentutikan, gustatu zaigulako talde bezala, bidaiatzea, eta asko bidaiatu dugu talde bezala, eta esan zigutenean Finlandiara juteko ez genuen du dau. Galdetu genunea zein zetorren gurekin bagenulako kuriositatea, aber ze talde jungo ginen eta zein biliko ginen bertan. Baina egia esan, Inigok esan duen bezala oso gustoa, kriston pinain dugu denok batea eta esperientzia oso polita izan da. Eta Inigo, zertzen zuek han espero zenutena edo aurretik irudikatzen zenutena eta gero ikusi duzuena edo gertatu dena? Espero gutxi esperientzia bat. Genekin aurreko urteetan jendea, galdetu geno ere aurreko urtean beste taldeia ea zen moduz, eta guztiok esan zuten berdina oso gustu egon zirela, eta guretzat izan zen esperientzia bat, baina gero ere ikusita bertako errealitatea, eta jakinda bertan ez dagoela Euskal Etxe edo mugimendu ofizialik, zehozen montatzen hasi horretan gu ere partaide izateak, nolabait, postu gintuen eta ikusita gero, kontzertu guztietan bertako jendea ere hurbildu zala, euskaldun batzuk ere, baina bertako jendea ere hurbildu izanak ere, harritu gintuen, ez? Josune, ez dakit ongi pasatu zenuten edo ez kontzertuan pentsatzen dugu baiez, baina irudiak ditugu, hauxe da Untzaren kontzertua. Jonek esan digu Josune, Finlandiarrak hotz txamarrak edo badirela, baina hor kale jiran ikusi ditugu, ezta? Nola ikusi zen dituzten zuek? Hasieran kostatu zitzaien pixka, baina hasierako hori, gero pare bat kantu ostean Euskal Herrian bezala moitzen dira, badakite dantzatzen, badakite abesten, eta konprobau genuen, bai Tanpereko aretoan eta baita ere Helsinkikoan. Oso areto desberdinak izan zian, giroa ere desberdina izan zen, baina bietatikan zerbait hartu genuen eta oso guztua. Inigo, ez dakit zuen kontzertuan kale jirarik edo egin zuten, dantza seguru baietz, ikus ezagun, ETS Finlandian. Ze irudi polita, guretzat oso abesti ezagunak dira, Inigo. Gertatu zitzaizuen bereiek zuen abestiak ezagutzea? Batzuk, eta ere batzutan ezagutzen dituzu pertsona batzuk, hitz egiten beraiekin bertan ere bertakoak izan da eta taldea ezagutzea, barritzen gaitu. Egia esateko euskaldun batzuk zeuden, baina Finlandiak eta jakindaneko hotzak direla
ikusita, igual lehenengo kantuan, Josunek esan duen bezala, igual lehenengo kantuan, bigarrengoan ez, baina gero ere, ja sartzen diela kontzertuan, eta lurrera esaten duzunean, denok lurrera goazela, hori ikusita, ez dakit, harritzen gaitu, eta guretzat kriston esperientzia izan da. Egia da, ostegunekoa, hiri txiki bat zen, txikiagoa, osteguna izan da, gu gaina azkena jo genuen, eta, ez dira Euskal Herriko kontzertuak, baina gero larun batean adibidez, areto areto txiki bat zen, eta bertan, beteta zegoenaren irudia ematen zuen, eta, madre mia, ze gustora egon ginen, ez? Kontzertuan eta kontzertua eta gero ere. Gauza magiko batzuk ere sortu baitziren, ez? Esan, Jon? Ez, egia da, eurek entzuten nabilela, oso areto desberdinak izan zirela, Tanperekoa irudietan ikusi duguna, oso handia, oso itxurosoa, areto gainera berria, dotorea, euren neurrirako dotorea, ez dute gutxiagorik berezi, baina egia da gero eurekin hitz egiten, larun batekoa Helsinkin oso areto txikitxo izan zen, eta hor sortu zen askoz giro gertuagoa Tanpereko aretoan baina hala ere, Inok esan orain beteta zegoenaren irudia ematen zuen aretoa txikia zelako. Hala ere Inigo, utziazu esaten, 100 lagun baino gehiago sartu zenituztela areto horretan. Beraz, txikia bai, baina jolin, Helsinki baten, 100 gora lagun, tartean Finlandiarrak eta kontuan izan da Euskal Komunitatea oso txikia dela, ez dut uste merito txikia denik zuena. Galanta bai, galanta. Eta elkarrekin ere abestu zenuten, bikote, hori ere ikusi egingo dugu, begira ze bideo polita. Denak eman da. Bai, bainaraino joan da, noski, ez? Bai, noski. Bueno, Mikel Urdangarin ere izan zen zuekin, gaur ezin izan du hemen gurekin izan, baina hori ere gozatu egingo dugu. Mikel Urdangarin ere Finlandian. Bueno, Mikel Urdangarin ere bai. Bueno, eta gehiago, Rafa Rueda ezagutu dugu hor, eta Euskal Herriko musikari gehiago ere bai, ezta? Bueno, aizue, bikote, eskerrik asko gure deiari erantzuteagatik, orain atxeden hartzen utziko dizuegu, erresaka emozional horri ere buelta eman behar diozue. Eskerrik asko Josun eta Inigo besarka da handi bat, eta ongi etorri Euskal Herrira. Eskerrik asko. Bai. Bueno, Tulia ere agurtu egin behar dugu. Tulia, mila esker benetan gurekin izatearren, eta jarraitu horrela Euskara maitatzen eta Euskal Herria maitatzen. Eskerrik asko, ongi izan. Eskerrik asko zuei. Agur. Eta, Jon, galdera bat, hau guztia aurrera ateratzeko laguntzarik edo babesik izango zenuten, ezta? Dudabarik, azkenean 20 piku pertsona mugitzea ez da lan erraza, eta badakigu horrek zer dakarren, egaldiak, hotelak eta guzti hori, eta dena posible da Etxepare Euskal Institutuaren eta Bizkaiko Foru Aldundiari esker. Beraz, erakunde hauei ere eskerrak laguntzen ari delako Inigok zertzala bat bota du, ezta? Han Euskal Etxerik eta antzekorik orain arte egon ez denean apustu egiteagaitik, bertan Euskal Komunitateari babesa eman, ezta? Eta Euskal Komunitatea esaten dugunean, zuek, saio honetan askotan aipatzen da hori, ezta? Ez gara bakarrik Euskaldunak edo hemen Euskal Herrian jaiotzen garenak, gure hizkuntzara etortzen dienak ere horrek Euskal Komunitatearen parte dira, eta beraz, eurei babes hau erakustea, azkenan jaialdia antolatza badelako ere Finlandiarrei babesa erakustea, bertako Euskal Komunitateari auspoka da hori ematea, eta beraz, gure erakundek ere horren aldeko apustua egitea eskertzekoa da, oraindik Euskal Etxerik ez delako sortu, baina horretan ari direlako, eta ezin dugu askori kontatu, baina Baskin proiektua musika baino askoz gehiago izango delako aurrerantzean Helsinkin eta Finlandia osoan. Eta datorren urteko artistak aurreratu daitezke, Jon?
Zerbait lotuta dago edo? Ez, Ez errez, ezta? ez, oraindik ez Aterako dakit. da. Bai, Artistarik ez da falta. banabil pentsatzen, aipatutako bi erakundek, Etxeparek eta Bizkaiko Foru Aldundiak nahi izan eskero, datorren urtean ere itzuliko gara Finlandiara, eta ez dakit, bizpahiru talde eraman beharko dira. Beti saiatzen naiz, pixkat, estilo desberdinetako taldeak eramaten. Ezta, gure bertako jendeak gure musikagintzako eta gure sortzaileen aurpegi ezberdinak edo gure musikaren aurpegi ezberdinak ezagutu ditzaten konturatzen bazarete, lehen aipatu ditugu zeintzuk izan diren aurretik izan ditugun taldeak, eta beti saiatzen naiz hori genero musikala pixkat kontuan hartzen, batetik, estilo musikala bera eta partaide kopurua, eta gero noski, gizon eta mutilen arteko parekidetasuna beti behintzat, talde baten behintzat emakumeak izatea protagonista. Bueno, zerbait oso desberdina eta abanguardista nahi baldin baduzu, guk ere zerbaitik Guk genero desberdin, guk hori oso estilo berezia daukagu, beraz gogoratu gurekin. Ados, bi bazueken kantuaren arrakasta ikustita? Ikusten? Oso ondo. Egin daiteke. Hortxe aukera bat. Amaiegi Agirre. Jon pentsatzen ari bitartean, bai. Bai, ez dakit, azkenengo azpimarra jartze aldera, Finlandia, Suomiera bada hizkuntza txikia gurea bezalatxu, eta pozgarria iruditu zait badituelako Tulia bezala banaiz filologoa eta abeslariek bezala kantua eta improvisazioa dute bizibide, eta hizkuntza bien artean badute antzekotasun handia, lehen aipatu duzu ez direla indo europearrak, eta justu badira bi hizkuntza besteekin erkatu ezkero preposiziorik, artikulurik ez dutenak era berean, badira hiztegian hitz asko berdinak ditugunak, nahiz eta adiera ezberdina izan, eta ahoskera hain gure antzeko izatea ez da kasualitatea Tuliarena, eta asko pozten hau, lehen aipatu dudan bezala hemen herri honetan askotan hizkuntzak elkartzen gaituelako, baina era berean hizkuntzak bereizten gaituelako, hizkuntza handiago batzuen morrontzan eta zapalkuntza jasatzen dugulako, eta orduan asko pozten naiz Finlandiak eta Euskal Herriak bate egitea hizkuntza eta euskal kultura oinarri hartuta. Oso ondo, Amaia Agirre, eskerrik asko. Gustora egontzara Platon gurekin, Amaia? Bai. Lehenbiziko aldia? Bai. Mendik aurrera astero. Ondo, haupa, Amaia. Eskerrik asko Platon egontzeratik. Eta Jon Gomez Garai, eskerrik asko zuri ere, Eta kontatuko digutzu, beste hirukote hori izango den. Deitu lasai. Deitu lasai, bai. Xabi, orain